2, Ian Gibson is in the heart of the Basque country, assessing the threat posed to Spain's unity by the demands of fanatical Basque terrorists for autonomy. Gorrotue espainol berbait kieri. Nik euskari defendiotetat. Umiek, neure txikinek, ba, bik esturi xauen kartzelan dauenak, eta besti bizeme dauket, eta bisek salesean uetan Bilbo, negoikin ituen kolekizuen. Eta zemiek esaten usten, ama, ez ere zuitzikein euskeraz. Zegaitik ezek kastigau itxen hau eta. Dezaten utzen. Ba ez, ba kastigau isela. Nik eiri ez duzta eta euskeraz berbarik endier da. Daba, gero kastigu kumpliru unbir nirzen niek. Baina nik gogorra izenaz euskeri endako, eh? ¡Es tu letra! ¡Pachanga también!